Hurrengo minutuetan gure helburua da Euskaltelen, Euskararen alorrien egindako lanan barri emotie, eta batez be hor egin izan dugu zen ekimenen barri emotia. Hau da, eskuiaz esplikatzera zer da Euskara plan bat, zer uste dut, badaldera gero beste batzuk hori hobeto egingo dutenak edo, nahi duguna da gurean sek eukiduen arrakazta edo sek funtzionatu da ondo horren barri emotea. Lehenengo, igual apurtxu bet, azalduko dutzuet, Euskaltelen hizkuntza normalizazioaren ibilbidea zein izan da, labur, egin dugu naz, eta ondoren ja praktika honak zeintzuk dira, eta azkenean labur minutu erdi, gure aurrera begirako erronkak zeintzuk izango dira. Euskaltelen helburua Euskal Autonomia Erkidegoko aitzindari izatea da etorkizuneko telekomunikazio zerbitzuetan, EAEn Euskal Autonomia Erkidegoan lan egiten du, langileak 500 gorakoak dira, eta ematen dabezen zerbitzuak telekomunikazioetako operadore globala da, eta zuntze optikoaren bidez telefonia finkoa, telebista eta banda zabala internetekoa eskaintzen ditu, eta gero mugikorra sare propioa duen lehen operadoren mugikor virtual gisa. Hau apurape bai kokatzearen ze eranetako enpresa izateak, zerbitzu enpresa izatea, honek eta telefonia munduan, honek ekarri dizkigu, agora bera batzuk, edo, azkenean enpresa bakotxa bat da, eta funtzionatzeko modu bat, baina, orduan, azteko hizkuntzaren kontuan hondik hasi izan edo, 1989an Euskararen hizkuntza kalitatearen saila sortu zen, eta helburu bakarragaz. Euskaltelek argi zeukan lehiakideen aurrean bereizgarri bat izan nahi zuela, eta bereizgarri hori Euskara izango zela. Orduan, saila sortu zen. Hortik, lehenengo urratsa izan zen telefono mugikorren eskuriburuak euskaratzen. Kontua da, fabrikatzaileek egiten dituzte ordenadoratuak egiten dabez mugikorra, baina horren eskuriburuak ez egozen euskaraz, eta gaur egun bestagoz. Fabrikatzaileek ez dituzte eskuriburuak euskaraz egiten. Orduan, Euskaltelek abioki ban, horrek be euskeraz banatu nahi bazela bere bezeren artean. Ondorioz, eskuliburak itzultzen hasi zen, eta gaur egun ez dagoen merkatuan Euskaltelek merkaturatzen daben telefono mugikorrik euskarazko eskuliburu barik. Baina horretan nengo zela arazo bat. Telekomunikazioen munduan utxune nabarez zeuden euskarazko terminoetan. Eta horreko lan barriko iztegi bat egiten hasi zen. Hor izan zen, apur bat, terminologia bat batzea. Zesare pasaten da, termino bat emoteko, eta gaur egun be arazo hori dago, bandeja de entrada adibidez, gaur egun badagoz fabrikatzaileak telefonetako menuak euskeraz jartzen da gehizenak. Baina, bandeja de entrada dalakoa, baina 3 modutan ematen da. Sarrerako ontzia, sarrera ontzia marratxoarekin, eta sarrera erretilua. Orduan, hor, azkenean, erabaki bat hartu behar da, guk zein erabiliko dugu. Orduan, Euskaltelek erabaki dauko, sarrerako ontzia erabiliko duela. Hizkuntza guzti hori normalizatzen joan behar izan zen. Hemen daukazu, hau da, barruko Euskaltelen hiztegia. Eta hor daukazuna da, tarifa lau, tarifa finko. Hasieran tarifa plana hori izateko, tarifa lau erabiltzen hasi ginen, baina momentu honetan hori araututa dago eta tarifa finko erabiltzen da. Hortik baina, ikusi gendun, gu batzen genbiltzan eta gu egiten genbiltzan lan hori oso erabilgarria izan zitekeela gizarte guztirako eta asmo zabalago bat egiteari jo genion. Eta hor sortu zen Euskaltelen telekomunikazio hiztegia, momentu eta interneten dauena. Hor, oinarritzat hartu zian, Euskaltelen barneko hiztegia, Euskalteleko adituen proposamenak, hor bada urtean zehar lan egiten daben lantalde bat, Euskalteleko arlo ezberdinetako adituekaz, eta horrekin, eta gero, Eluia Fundazioko hiztegigintzan aditu batekin, hor joaten dira hiztegi hori sortzen. Urtero elikatzen doia telekomunikazio hori. Euskaltelen be oinarri hartu zen, eta zelan ez, erdal telekomunikazio hiztegi zen. Momentu benetan milatik gara kontzeptu dagoz, hainbete definizio, eta
hori sarean dekozu ikusgai, nahi da benak kontsultatzeko. Hor barruan hainbete artikulo dagoz, behar garatzen da bizinak bagai konkretu batzen. Orduan, horreko lan, 2002 urtien ja euskera plana sortu zen. Euskera planaren helburu nagusiek izan ziren lau. Bata, kanpo harremanetan eta bezeroekiko harremanetan solaskidearen hizkuntza aukera bermatzea. Gure bezeroak edo kanpo edo solaskideak hizkuntza aukeratzen duen hori errespetatzea. Bigarrenek, barneko harremanetan, barneko hartu harremanetan euskera gehiago erabiltzea. Kontuan izan da Euskaldunen kopurua 150 tapiku dela, erronka handizia gendukan, zene, Euskaldunen kopurua ez da handizia, bai? Gero, bestalde batetik, langileen euskera maila hobetzia, zenuten agatik, 150 izan okerreztan proiektu izan Euskaldunen kopurua, hor, ikusten genduen esfortzu bat egin behar zela Euskalduntzean. Eta azkenik, euskera enpresaren jardunean txertatzea. Hau da, enpresak berak autonomo izan behar du autogestioa egiten. Eguneroko jardunean, Pilar Plaza guztiak aipatu da bela, eguneko jardunean txertatu behar du. Beste edozein kai edo elementu moduan tratatu behar dago. Horrein, apurtxo beta dago izan da, gure praktika honak edo guk aipatu nahi dugu zen lau alderdi. Batetik erakundetzea, bestetik euskalduntzea, hirugarrenik sentsibilizazio kanpainak eta laugarrenik erabilera taldeak. Erakundetzea, ze ulertzen dugu edo ze ulertzen dute erakundetzea, bai? Hau da, lehen dago esan dugu, gure buruen artean zegoen. Hau da, hizkuntzaren gestio osoaz Euskaltel jabetzea, berak egitea, beren arlo guztietan egitea. Horren ezaugarri bat, horren eredu dugu, hizkuntza kalitatearen saila bera egotea, ezta? Hemendik sortzen dira hizkuntzarekin lotutako alderdi guztiak sail honek kudeatzen ditu, dala hiztegia, dala formakuntza, dala euskera plana, direla kanpainak, hemendik bideratzen dira. Gero, erakundeko sail guztiak inplikatzea. Hau da, sail bakotxean edo euskaldun gehiago, gutxiago egon lehikez, planean implikatuago edo gutxiago edo gehiago egon lehikez, baina uste dugu importantea dela erakunde guztia bere horretan hartzea eta holan dago. Gero, hizkuntza politikaren prozedura finkatzea eta berezko arduradunak izendatzea. Hau da, adibidez, urtero Euskaltelek egiten da neurketa bat saltokietan, ikusteko parametro batzuk neurtzeko, bai? Eta hor bertan hizkuntzaren alderdi bezartzen da, euskararen alderdia sartuta dago. Hor, arlo ezberdinetako arduradunek, urtero egiten dabe horren aurretik batzar bat antolatzeko zelan egingo da, neurketa hori zer neurtuko da, eta beste edozein arduradunen modura, hizkuntza kalitatearen saila behor gonbidatuta dago eta parte hartzen dago eta erabakitzen dago. Sartuta dago eguneko beste edozein gai izango balitz moduan. Eta hortik etorri izan ebai gero, erakundeko sail guztiek inplikatuta egotera eta arduradunekin egotera hizkuntza politikaren prozedura. Hau da, hizkuntza politikaren prozedura ezarrita dago eta bertan, idatzizko harremanak zein lan esan behar daren hizkuntza ideologionez ezartzen da, ahozko erabilerako irizpideak, formakuntzarakoak, hori guretzat be aurrera pauso handia izan zen. Beste alderdi importante bat, erakundean, lehen esan dutanagatik, Euskaldun kopuru txiki izan da, Euskalduntzea bere izan da. Eskolak hasieratik erabaki izan enpresan bertan emotie, eta, arrakasta itzela izan dabe, bai? Erakundeko langileen hirutik bat euskara ikasten dago. Beste langileen ingurutik, ia berreun euskara ikasten dago. Ikasteko baldintzak horbe, zer esana epiko da, ez da? 3 ikasteko metodo dauz, hasieran 2 eguazan, baina 3. bat jarri zamen dela urte martxan, eta ospesentzia da, erakundean bertan ematen direnak, 4 ordutegi dauz, goizian, eguerdizen 2 eta arratzaldien beste bat. Orduta erdi egunean, eta orduen erdia langileak jartzen dago eta ordua Euskaltelek, bai? Gero autoik hezkuntza, multimedia bidezko, ordenadore bidezko ikasketa hori, eta mintza praktika eta tutoritza presentzialak erakundean bertan.
Eta gero dago nahierara zuzendarien banakako eskolak. Hau da, ikusten genduan esan, zuzendariak arazoitzela zeuskila, zeintzareta jateko, beraien lanagatik, orduan, klase partikularrak ematen jakiez. Eta hori, hau da putxu bat, gure azkenengo 5 ikasturte honetako ibilbidea. 2004an, 152 ikasle gara zazitza, momentu honetan, 178 langile dauz. Hau da, nahiko luke euskaltegi batzera inbeste ikasle eduki amartan, eta momentu honetan enpresan bertan presentzialak aparte autoikaskuntzakoa eta nahierarakoa. Orduan, azken urtean beranzkadatxo bat egon da, baina, 5 urte eta gero ebai, sasoia esan, hau da, apurka-apurke be, joango da, jendea badio euskalduntzen, eta hasiera baten, behurratzetako 6 talde egon bazien, lehenengo urtien, ikastutu honetan 3 dauz. Hau da, badoi prozesu hori apurke-apurke, bai, horrela. Barrakazta hau segaitik, ez da? Nik uste dut lauako dauzela. Batetik, erakundean barrenatuta dago Euskara beharrezko trebezia dela langilea entzako da. Behar dago Euskaran. Erakundearen oinarri bat da Euskara tartien. Eskolak enpresan bertan izatie. Ez deskasatzi atzea eta horrela, bertan izatie. Lau ordutegi egotie. Eta azkenien, galdintzak, ez da, matrikula eta orduaren dedikazioa. Hori euskalduntzea, bai? Hirugarren alor bat, sentsibilizazio kanpainak dira. Hainbat ekimen egiten dira, eta igual azalduko ditugu batzuk. Batetik daude modu ludiko batean edo planteatzen direnak. Hor dago ginkana, jakin jokoa, egutegiak, euskarriak, lehiaketak eta olakoan, bai? Ez dit egiten kasu, ginkana, egutegiak, euskarriak, lehiaketak, hau da, igual esplikatzeko ez ez jakin jokuen, iaz eta oton atera izan da egutegi bat, ikusten duzuena, euskara planara lotuta. Aurten zentratu da, alde batean dago egutegia bera, egu seinalatu da, eta bestan derdizan auton zentratu da intranetaren gabileran, intranetan dagozen gauzak zeintzuk dira. Urtero, euskara planareko egutegi, euskara planak badauka bere legoa, bere leloa, edo esaldia euskara zigiko dugu alako bokata batekin, baina egutegiarekin urtero egiten dugu eslogan lehiaketa bat. Orduan, egutegiaren azpian agertzen dara. Orduan, egutegi honen atzeko partean, dago argazki bat, argazki eta galdera bat. Galdera hori gantzuten jako, intranetera jo behar da euskal txokora, eta euskal txokoan berba hori sartzen da joko batean parte hartzen duzu. Joko horretan hezkuntzarekin zerikusia dukana, joko horren erantzunarekin, papeltxoan apuntatu eta busoi batean sartzen duzu. Bada movimentua. Momentuetan, egun bat lagun dabiz parte hartzen. Bostetik langien batek parte hartzen dago. Bardin ginkana. Gero, euskarriak be baratu dira langileentzat. Alor honetan, hainbat gauza bideratzen dugu, eta parte hartzia polikia da. Gero, beste bat da intraneteko baliabideak, bai? Batetik, intranetean euskaldunak identifikatzeko halako logotxo bat ipini dugu. Intranetean badago enpresako langile guztien izena, ze departamentutan lan egiten daben, beren telefonoa, korreo elektronikoa, eta hor txartatu dugu halako ikurtxo bat, orduan agertzen da euskalduna da edo ikaslea da. Noberak eman behar du alta horre, noberak identifikatzen da bere burue euskaldun gise edo euskaldun gisa. Orduan, euskaldunak endo eta beredokie bere burua identifikatuta hola, horrek ez gure esan euskaldun guztiak direnik, eta ikasleak bat, eta ez dira ikasle guztiak. Ze batzuk ez dira osartzen, eta baina apurka-apurka badoi aurrera. Gero, intranetean, badaukago euskara kamararen txokoa bebai, eta, bertan formakuntzari buruzko informazio guztia dago, bazkidetza kanpainako informazioa gero esplikatuko dut zerran, ezen jakin jokoa, foro bat, tresnak, iztegizak, argazkizak, pin, badago beste parte bat, dana apurtxo bat implikazioa aitortzea. Hor badako badibidez, bazkidetza kanpaina moduko bat. Lagileek alta ematen dute, horretan, bazkide egiten dira,
eta euskara planaren ekimenetan parte hartzeagatik puntuak lortzen dabez. Lagunean parte hartzeagatik, erabilera taldeetan parte hartzeagatik, euskalduntzean parte hartzeagatik, jokoetan, ginkanan, orduan, hor puntuak batzen doaz, eta ikasturte amaieran jai bat antolatzen da, eta, antzerkia, magia emanaldiak eta alakoekin, eta hor, batetik, sari ezberdinak emoten dira, asistentzia hona izan duen taldeari, asistentzia hona izan duen pertsonari, eta gero, bazkidetza kanpainako puntu horrepe oparingatik trukada daitezke. Zozela, implikazio hori aitortzea jendeari, bai parte hartzen da bela eta hori aitortzeko. Hori igual, barrura begira egin diren kanpainak edo praktikak, bai? Gero, badaukagu, kanpora begira egindakoak edo. Euskaltelek, bezeroek SMS-etako hizkuntza oteatzeko kanpaina bat abiatu zen kainean, okerrezpanago, kaina Uztailean, eta hor, euskeraz edo gaztelaniaz jaso nahi zituen Euskaltelek bere mugikorrera bilatzen dituen mezuak. Hor, kanpaina bat eginda, hori, baina euskara planetik eta Euskaltelek egin duena da, kanpaina bai euskeraz jartzeko, euskara aukeratzeko, bai? Hor, euskaraz horretan aurrekoak ezin gendu kopiatu, agertzen da, euskaraz egingo dugu loro esaldi, euskara planikoa, animatzeko. Bi hiletan, idaileko datuak dira hauek, eunekoak argitu dira, kopurutan argitu da, bai euskarazkoa eta bai gaztelaniazkoa, baina, eunekotan euskarazkoa be handitu da apuran. Hau da, kanpaina horretan izena eman duten erabiltzaileen euneko 14 euskara aukeratuta, bai? Gero, bestalde badaukagu telefono mugikorrak, esan dugu moduen den eskuliburuak Euskaltelek berak itzuli eta maketatzen ditu, eta momentu honetan badira gero terminal gehiago menua euskaraz deukienak. Orduan, Euskaltelen webgunean badago telefono bilatzaile bat edo, eta hor telefonoen ezaugarriak agertzen dira, eta hor, agertzen jatzu menu euskaraz dauko nola ez telefono horrek, eta baite eskuliburura, euskarazko eskuliburura linka lotura, kontsultatzeko edo begiratzeko. Eta laugarren alor bat edo erabilera taldea, bai? 2004an bostean jarri genituen lehenengo erabilera taldeak eta egin genituen guneka. Lehenengo saioak izan ziren hizkuntza jarrerak aldatzeko. Orduan hor bat euskal zail berdineko euskaldunak alkartu genituen, batetik hizkuntza aukeraren kontzientzia edo izateko eta zergaitik eta zer, eta gero bai trebakuntza minimo bat emateko. Hor, talde bat ekuiden nun, izango zian, 14 bat edo lan, eta 5 edo 6 etorriko zian lanbide heziketatik. Orduan, beraien komentarioa esan adibidez, lanbide heziketan gaztelaniaz ikasitakoak, eta barrero euskaltelea etortekoak justu juntauk ziren euskaldun talde bat eta euskara egiten barriro hasi zirenak. Eta hor, mutil baten kasua edo kigen duen ez dakit kasua edo, aipatzeko edo posta agoten dutzen horako goza bat, bera berez ikastu da ikasinekoa, euskeraz bai, baina zeukana barreiturarik euskaraz egiteko, bake. Eta ondoan, gainera, batu gaztak ezer, eskaiera, ondoan ibiltzen zen bera errestan hizkuntza ganaz. Atera zuen eban, momentu horretan telekomunikazio hizterian parte hartzen du aditu moduan, eta azkenengo jai berak aurkeztu zeban, bai? Hor jarrera aldaketa, baitzela eta berape hobetu da, eta guretzape batira egoera posgak izan izan. Horretaz aparte, laneko euskarako ikastaro taldeak ere sortu ditugu, administraziokoekin, administrazioko gauzak egiteko, euskaltzaindiko arauen errepasua, umen jolasak eta kanturako, beginda talde bat, euskaltzeleko partia niko gaztea da, guraso asko dago. Azkenean motivazio familiarra bada importantea hizkuntza bat ikasteko. Importantenetaiko espada, bai? Eta gero beste bate bai, ahoskotasunaren jatortasuna eta aurkitasuna lantzeko. Lau alor horretan apur bat gure praktika honak edo ikusi ditugunak baleagarri izan dik esela, bai?
Amaitzeko datu batzuk apurtxu bat ikusteko bilakaera edo zein izan da. Batetik barruko erabilerako adierazlea. 2005an Euskaldunak, noko eta barazan txartu egin, 27tik edo ibili bazilean, lau urtetan gorantza egin du. Euskalduntzeak eta bauki da beteran eragina. Ahozko erabilera be, langileen artekoa, harreman informaletan be, badoie, apurke. Telefonan erabilera, telefona euskeraz hartzeak be, egin dagoera. Barne posta elektronikoa hor da, baina gatzagoa da, Euskaldun kopurua kontuan hartute, eta mezuak batalde handietara bialtzen direla, eta hori, hor, badakiko dugu, gatxoa badala, baina, apurken badoi horrela. Eta, kanpoak emanetan azkenean, amazazpi da Euskalteleko erabiltzaileentzako informazio telefonoa. Hemen ez da ikusten. Hor ikusi batzan dago marratxo bat, eta hor da urtarriletik martxoa euskera aukeratu daben besoen eunekoa. Eta mugitzen da euneko 7-9 artean, euneko 8 da media, nik 17-17 deitzen daben erabiltzaile zenbatek eskatzen daben euskera. Eta, hori izaten dizuet, bertako arduradunek sarri komentatzen digute telefono hartzaileak, operadoreak, badaki euskaraz noiz hartu behar duen, agertzen jako pantailan alako gorriz, alako euskara, ohitura, deien euneko 92 gaztelaniaz dira, ohitura gaztelania sartzea da, ohitura hori gatsa da aldatzea, baina 2007tik eta 2008ra guk egindako neurketen arabera, 2007an euskaraz aukeratutako deien euneko 98 atenitu zen euskaraz, auton 98 izan dira, lau bat dei edola. Eta hor asko egiten dau ohiturapena, bai? Baina badoi aldatzen, apurke, eta horretarako neurriek jarrita dauz, bai? Eta gero, eraberien, publizitatea dana egiten da euskaraz derderaz, webgunea be bai, telebistako programazio guztia hori itzuli egiten da, oda osen jokoak, oda os partidak, oda os filmen kontratazioa. Eta gero bada beste arlor importante bat eta da banatzaileena, saltokiena. Eta hor Euskaltelek saltoki horiekin daukan kontratuetan be Euskalteleko hizkuntza politika jasota dago, eta berez, bete egin behar dute. Hemen zan apur bat ikusteko telebista digital interaktiboa hori badagoela euskeraz, webgunea. Eta horrela begira zer, momentu honetan, 3 alor edo 3 ardatz ikusten ditugu. Batetik, noza barruan bertan euskera gehiago erabiltzea. Kanporako irizpideak eta finkatuta dagoz, fintzen joan beharko dugu, baina gauza asko eginda dagoz. Baina, barrura begira, Euskaldunen kopurua kontuan hartute, apurken joan beharko gara, helburuak zazten da, eta hori izan da gure erronka bat. Bestalde batetik aipatu duena, saltoketako hizkuntza irizpideen jarraipen egitea. Kontatu bidez jasota dago, baina hor jarraipen egin behar dugu eta urtero egiten dugu horren jarraipena. Eta hirugarrenean adierazleak zehatzea eta jarraipen estua egitea. Hau da, ja batez kanpora begira, orokorrean badakigu zeinan gure egoera, gehiago hobetu nahi badugu, apur siretu behin beharko dugu, kontzeptuak azpin multzokatu, datu horiek hobeto aztertzeko eta hobetu izateko.